Udalburuaren ohiko bilkurarako dei egiten zaio udaleko osoko bilkura hori 2025ko azaroaren 20an egingo da 8:30 udaletxeko osoko bilkuren aretoan, zerrendako gai hauek aztertzeko eta baztertzeko. Gai zerrenda lehenengo puntua 2025ko irailaren 18ko osoko bilkuraren aretoan. Bai. 2025 bigarren puntua 2025ko urriaren 16ko osoko bilkuraren akta onartzea. Bai. Udaleko osoko bilkurak ebatzi beharreko gaiak. 3/2025 kreditu aldarazpena 2025ko aurre kontuari kreditu globalatik berri ematea. Ben berresten dugu batzordean esanekoa eta esatea bakarrik zalantza bat dekogu hemen. Gukenen eskatu gendun fatxadan garbiketarako eta pentsetan gendule beharrezkoa zala base batzuk edo egotea apuruet jakiteko nondi norakoak edo zeintzuk izango ziren prioritarioak edo zelan bananduko esan diru hori ez. Gero ikusi dugu zelan argitaratu den eta baseak eta hori ez. Eta nik dekoten zalantza hemen da base batzuk, holango subentzino baterako doazen base batzuk onartzen direnean, ia dekretoz edo ez dakit nuko egin duen. Guk ez deku horren barririk, egin dike? Bai, alan plantatu da inezelako baseak eta egin dabien teknikariak. Dekretuz izan handa, usteot, ez delako subentzinoa, Udalak eurek egiten da ez eskaera eta udalak gain hartu egiten dugu reparazio hori. Ez da diru bet subentzino bat ematen komunidadeari. Udalak bere gain hartu egiten dugu eskaera hori. Laguntza bada. Baina nik uste dut edo zertara diru publiko bat esleitzen danean edo eskaintzen danean diru publiko bat, base batzuk egon behar direla, base horrek prozedimentu bat eduki behar da biela, zera jendaurrean erakutsi, alegazioak egin, eta bar. Eta, bueno, ja, ez jendeak eta zinegotziok, noski. Eta, gainera, iruditu jazten oso ondo daude, osea, dinot, ena badoz, ez deu asko zehazten, ena badoz kontenido agaz, hau da, ni pentsetan dut hobetu alzala, egin diren baseak, posten naz, base batzuk egotea, eta ez etortea ona etorri zintzien moduen hori ekartzen, diru laguntza hori edo diru partida hori erabiltzeko, sin ningún criterio de ningún tipo, eta alan dago espedienteak. Eta gero, guk eskatuta gero, base batzuk ipintzea, zen ipentzetan dut horrela egin behar direla gauzek, base batzuk ipinita. Zalantza dekotena da, hori horrela egin aldan. Bai, egin alda. Hori plante euskue eta gaur egin dugu. Beraz, ustotan aldala. Ez da jendaurrean ipini behar, ez argitaratu behar. Bale. Horrela bala. Hola nindugu, zeuze gaitik izango da. Bueno, zeuze gaitik izango da, ez. Ze batzuetan egiten dozu ez, egin ezin diren gauzak. Orduen, bale, holan bada, holan da, baina egin dalako, ez. Egin dalako, ez dozu ez danak ondo egiten. Bueno, hemen pertsona dituak dauz, eta holan da, hemen dagoen prozedura, barneko prozedura gaz. Hemen dagoen zen asesore juridikoak, interventore... Bale, horrela bada, ondo. Baina, arrazoi bakarra, dinot, normalena izango ditik etortzea argumentuak hori esateko. Esan digute, bai, honegaitik eta honegaitik. Ez? Eure dukiko argumentuak, seguru. Ez? Zuek jakin beharko zeunkie hori entzuteko. Nik zalantza dekot, eta zalantza eukiteko eskubidea dekot. Eta hori da, maigaineratu nahi izan dudana.
4/2025 kreditu aldarazpena 2025ko aurrekontuari diruzaintzako berakin likidoak finantzatutako kreditu gehigarria gaitik, berri ematea. Da hemen berdin, berretsi batzordean esanekoa, eta behar bada azpimarratu eskandalu beti irudituten jakule 45.000 euroko partida bat esleitzea zera bonoetarako, eta 18.000 euro gaztetea propagandan. Osea, guztiz desobrekatutako partida bat. Diruzaintzako berakin likido bidez finantzatutako 4/2025 kreditu gehigarria 2025ko aurrekontua aldatzeko finantza iraunkortasunari buruzko txostena. Berri ematea bai, ez? 2025ko aurrekontuko transferentzia arrunten kapital transferentzien erazkina aldatzea. Ondo, barriro, batzordean esan genduna, eta azpimarratu barriro ere, ez dira aldatu 40.000 eta 45.000eko zifra horiek eta espedientean dauzenak, jarraitzen dugu leku batzutan 40.000 agertzen, beste batzutan 45.000, bakit 45.000 direla, zer lan esan zen duen, ez? Baina hemen esatea, hau ez dela egiten, pentsetan dugule, ez dela egin behar modifikazio bategaz, baizik eta pentsetan dugule aurrekontuetan aurreikusi behar dela diru laguntza igotzea, baina behin betiko Euraldiona jai batzordeari, eta horren aldekoak garela, eta espero dugule horrengo aurrekontuetan sartutea, ez? Eta ez modifikazio baten bitartez, gero beti ez dakitze kapritxoren arabera egiten dela, ez? Bai, hau da aprobazioa, bai. Bale, jasota, zuek, ez dakite kontrako bozka mongo duzuen. Ez alde. Bai. A ber, ez da bakarrik... Hau bai da aprobatzea, Hau da aprobatzeko? Bai. Txegarren puntua. Bai, edagoz... Bai, gauze pilo bat. Bai. Ados? Bai. Bale. 7. puntua, Zamudioko udalaren ekonomia eta finantzak egoerak 2025ko irailaren 30ean berri ematea. Bale. Bale. 5/2025 kreditu aldarazpena 2025ko aurrekontuari kreditu globaletik. Bardin, hau jai batzordera doan diru partida da, eta orduen lehen esan dako argumentu bardine. Jasotzen dugu, ez egu da berri ematea da. Jasotzen dugu orduen aurreko puntuen. Bai. Bederatzigarren puntua, 2025ko iraileko eta urriko dekretuen berri ematea. Bai. Vale, eta 10. puntua, azaroak 25ko adierazpena emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna dela. Hemen bai, zarai. Bestaldea, de atala, udalbatzaren organen gaineko kontrola. Erregutza galdera. Bai. Komunikazio kanpaina dela eta oraintzu, bonoen komunikazio kanpainerako 17.990,70 euro bideratzea onartu da. 35.000 euro bideratzea kanpainarako zaigu bat ere proportzionala iruditzen, 18.000 euro publizitatean eman denean, egoztatu denean.
ikusi dugu alkatearen bideo bat, sareetan bonoiek publizitatzen, ez? Gure galdera da, litzateke egokiagoa izango merkatarien dendak, haiek pertsonalki agertzea, eta ostalarienak bebai, beste nolabaiteko eraginkortasun bat izan dezan herriarengan, hori galdera bada. Gero, bestalde ere bai, komunikazio enpresarekin ia 80.000 euroko kontratua eginda, eta jakinako genuke zer dan sartzen dena kontratu horretan, ze kanpaina bat egiten den bakoitzean aparte fakturatu beharko bada, zalantzak sortzen zaizkigu eta zaigu oso aproposo iruditzen. Eta gero, beste galdera bat da, udalak antolatzen dituen ekitaldi azoka eta jaien bideo eta publizitate sareetan sartzen da? Bueno, ikusi dugu kriston despliegea azokan egin dela, sare sozialetan, Instagramerrak ere bai egon dira, partekatu dira bideo pilo bat, baina gero jaietan adibidez ez dugu ezertxori ikusi, edo oso gutxi. Orduan, horren guztiaren inguruan azalpentso bat neko genuke. Bale, lehenengo galderari buruz, holan erabaki izan, kanpaina barruan bideo bat egoen, eta enfoke dugu bakarrik, informazio, dagoen kanpainaren informazioa emotera, eta horregaitik ingendun bideo hori. Bestalde batetik bebai, hau ustot beste kanpaina bat dala ez dagoena kontratuan, eta horrengo kanpaina batzuk espezifikoak dira, ez dire egunerokotasuneko geusek, eta kanpaina espezifikoak diren egian, aparte kontratatu behar da, ez dago kontratu barruan. Eta gero bestetik bebai, erosi diren kontratu hori 18.000 eurokoa da, baina dena ez da bakarrik komunikazioko kanpaina hori. Komenta gendun batzordean bebai, erosi direla material batzuk, behin betiko izango direla. Adibidez banderola batzuk eta kartel bat udalean jarriko den kartel bat, eta bar. Orduen, kanpaina horretan bebai badago materiala non urtero bonoak erabiltzen direnan erabilial izango da. Beraz ez da bakarrik. 18.000 kanpaina materiala bebai bada hor sartuta. Banderolak, esan duzu, non ipintzeko erretik zea? Bai. Bonoak direla eta? Bai. Erabaki da hori eta udalean jartzeko bebai kartelantzeko bat. Orduen horrek material horrek behin betiko datorren artean beste kanpaina bat egiten badugun jartzeko, bizibilizatzeko. Sartu ze sartzen da kontratuen, komunikazio kontratuen. Esan duzu hau ez dela sartzen, baina zer sartzen da? Espezifikoki bideo bat, bideo bi, sare sozialetan inbertsioa, publizidadean. Urtean bideo bi esan gure duzu? Ez, kanpaina, ez dakit bideo bi edo bideo bat. Ez da, kanpaina komunikazioko kontratua. Komunikazioko kontratua, bai. 80.000 eurokoa, ez dakit ez laipenak zuek egon zintzien bebai lizitazioa izanean. Bai. Paseko txuet ez dakit exactamente zer dinoen kontratu guztiak. Bai, bideoak aparte fakturatuko dire, galdera izan da. Batzuk bai, horrek soporte batzuk, pertsonalaren soporte batzuk dakarzez, eta ezin da bideoak ekarri ekitaldi bat egiten den bakotxan, horrek kostu bateko. Bai, esate baterako, jaietan egitea sartzen da kontratu barruen? Azokan egitea sartzen da kontratu barruen? Depende, sartzen dira ez dakit zenbait bideo urtean. Orduen goaz, horre jolasten. Eta jaietan ez da bideorik egin? Ez da sartzen? Ez da egin. Guk atara dugu argazkiek, badeko guz programatuta post bat itea, sare sozialetan, eta beste ekitaldi batzuk aziten dugu moduan. Argazkiak atara eta igo. Baina urtengo San Martineten ez da igo? Ez da igo, baina pasanean bai. Eta zergaitik ez da igo San Martinetan eta sokan
kristona izan zen, zetengabe geunden jasotzen, eta San Martinetan beste urte batzuetan egin danean, dinote? Ze beste urte batzuetan... Bai, beste urte batzuetan, beste kontratu bat egoan, beste pertsona bategaz, beste era batera, eta beste funtzionatzeko beste era batera. Eta ez da egin, ez talako tokau. Ez da tokau, edo zuek erabakiten duzue. Gure dugu asokan publizidadea gota Instagramen, baina jaietan ez. Zuen erabaki bat izan da, edo enpresaia zehaztuta deko San Martinetan indar duen edo ez? Erabakia da nosin eta nosez. Bai, hori bai. Eta modatzezu prioridadea asokari zuek. Bueno, mondotxogu asokari eta aurten San Martin jaietan atara guk argazkia. Bueno, zuen boltsikoan egiteko, ze partekatu edo zuen egin ginen. Bai, bere esan dut preparetako gula. Bueno, dia paskotarako argitaratzen dozuen. Bueno. Baina ez da beste enpresa bategaz egin orain artekoa, ezuk esan dozu enpresa guarria dela, ez barkatu. Igez, azaroan jaba zegoen. Bai. Eta San Martinetan egin zuen bideoa eta Paskoatan ere. Orden ez da barrie, ez da beste enpresa bat. Ez, bai, nire... Orden, apurbete, lehen bai, gabiz, oin, hau dagoenetik gabiz. Eta erantzuten danean, erantzun datukaz eta zer zehatzakaz, ez uste dugu, erabaki dugu gure izen duguleko eta... Argi esan dut, erabaki dugula guk. Beste... Bai. Bueno, aurreko batzorde baten baipatu gendu, baina pentsetan dut garrantzi edekola eta eguraldi hona jai batzordean inguruen berba ingure dugu. Ondala gitzi irakurri genuen dokumentu baten jakin izen dugu, eguraldi hona jai batzordeko zuzendaritza organoko kideak berriztu direla eta erregistro horretan jasotzen den azkenengo zuzendaritza batzordea 2024ko abenduaren 4ko datarekin inskribatu zen eta, bueno, hor agertzen da presidentea dela Itziar Landeta, sekretario idazkari Manuel Francisco eta diruzaina Asier Amarika. Bueno, irakurtzen badoguz eguraldi hona jai batzordeko estatutoak, bagauz artikulo batzuk zehazten deurienak zuzendaritza karguak aldatzeko ze baldintza bete behar diren. 16. artikulan ipinten deu, irakurriko dut erderaz zeholan dau idatzite, eta eserrez aldatzeko. Los cargos que componen la Junta Directiva se elegirán por la Asamblea General y durarán un periodo de 4 años, salvo revocación expresa de aquella, pudiendo ser objeto de reelección. 17. artikuloan bebai, B atalean ipinten deu. Para pertenecer a la Junta Directiva será indispensable ser designada en la forma prevista en los estatutos. Eta 18. artikuloan ipinten deu. El cargo de la Junta Directiva se asumirá cuando, una vez designada por la Asamblea General, se proceda a su aceptación o toma de posesión. Zuen buruek kargu horretan ipinteko ez dozu inongo asamblearik osatu, bazkira bozkatu alizeteko aukera bez da egon, zuen erabakia izen da eta zuen buruek zuzendaritza karguetan ipini dozuez alde bakarrez hartutako erabaki baten bidez, nortzuk aukeratu zaitue. Nork erabaki deuzuek zuzendaritza kargu horrek hartutea. Ez dozu seguraldi hona jai batzordeko kidea jakinarazi bezin, aldaketa horretaz. Eta gogoratu gure dugu elkarte hau norbanako eta beste elkarte askoren artean osatzen dela. Bai herrigunekoak eta baita osoetakoa be bai. Oraldi hona jai batzordeak hartzen duz jai guztiek barnean. Santo Tomas eta Bar, eta San Martin Pasko jaiak, eta danak orduen jente asko dau hor lanean, eta jente asko zu baina urte gehiagotan zehar egondana hor lanean. Uste dugu respetu falta badala, jakinarazi ezitea, eta parte, asamblea bat ez konbokatzea zuzendaritza karguek aldatzeko, eta behintzat bozkatzeko eskubidea eukiteko. Eta gehiago, 2024an badakigu zer gertatu zen jai batzordean, zelako istiluek egon ziren, eta istilu horren protagonista izan dako bat, Manu, ez dut errepikatuko zer gertatu zen, izan zanean, eta ipinten dozue idazkari, ipinten dozu zure burua idazkari, inongo asamblea baten
aipatu barik eta zure burua inork bozkatu barik. Iruditzen bastearen larri haua, gertatu danaren ondoren, hausnarketa batin barik, gainera, hau egitea, urte berean, urte amaitzeko. Eta, bueno, hau dana esan dute, eta ez jaskun guzteko gai honegazolan etortea, baina jai batzordean gertatzen dana apur bete nekatute gauz, pentsetan dugu uste dozuela hau zuena dela, manejetan dozu ez geuzet gure dozuen moduen, ipinten dozu zuzendaritza kargoen zuen izenak inori aipatu bezin barik, ez jakinarazi barik, behintzat, eta, bueno, derrigortute sentidu gara gauza batzuk eskatzera, eta lehenengoa da azalpenak emotea, osoko bilkura honetan, eta batez be jai batzordeko kideen aurrean, kide guztien aurrean, ez bakarrik herrigunekoak, osoetakoak bebai, eta beste alde batetik zuzendaritzako karguen dimisioa eta estatutuan zehazten dan moduen asamblea bat osatutea kide berriak nortzuk izango diren bertan erabaki ahal izateko. Etzetan dugulako hori zen beharko zala bidea. Eta, bueno, ez dakit zer esan behar duzuen honen inguruen. Bueno, aklaratako. Egurari batzordea jasotzen dagoen subentzioa, eguneko unean demakuten dituela jaiak, eguneko unean pagiten da bezala, eta buru beti egon dela, udaran erantzunkizunagatik kulturarloan dan zinegotzi. Jai batzordeak baditu bere kideak, 2006an sortu zanean, badau jasotan nortzuk berezen bertan sortu zanean eguraldi jai batzordea elkarteak badeko bere kideak. Hori egiten da gero zabalkuntza bat herrira eta hor parte hartzen deu herritarrak batzorde horretan. Ez dut uste inposatzen direzela gauzak, guztiz kontra. Eta etorten da, aportazioak egiten dabez, eta jaiak elkar batera egiten ditugu. Eta responsabilidadeagatik historikoki honan izan dalako eta uneko una udalak ematen duen subentzio hori uneko unean ordaintzen dituelako jaiak kulturarloko zinegotzea izan da buru eta horregatik azalaren asamblean nire burua aurkeztuek. Asamble horretan buru ipinten da nire ni hor karguan kulturarloko zinegotzea izan da. Eta idazkaria? Manu, idazkariak. 2015an Manu Bokala izan zen jai batzordeana eta idazkari modu ipinteiako esan duzu kide batzuk deko zela 2006-tik. 2006an sortu zen eguraldi jai batzordea eta hortze kide batzuk egon ziren elkarte hori sortu izateko. Alde batetik kide batzuk dauz, baina ez dozu asamblea deitu eure bezaitu ebozkatu, orduen hori geratzen da bardin, ez? Eta gero kide izeteko edo zeinek eskubidea, eta bueno, zuzendaritza talde aldatzerakoan bedo zein herritarrek bazkide izan alzan, eta hori barriztu bai. Estatutuan ipinten dugu, bazkide izateko bi abal behar duzula. Estatutuatan ipinten dugu bai, zuen kargu ezin duzuela zuek bakarrik erabaki orden. Estatutua kontuen badeko guz danerako, ez bakarrik zuentzako. Zer ipinten dugu esan duzu, barkatu? Bazkide izateko bi abal behar dituzula bai. Zeintzu? Direzten bi abalak. Zeintzu? Bierazkian ziren kideetak. Sortu zituzten, elkartea sortzen dituzten, bazkide batzuk bermatzen dute elkarte hori. Hori jartzen dugu estatutuetan? Zer artikulutan ez dakizu, ez da? Baitzute, ez dakiten manu badeko, Estate imprimido. Da erantzunkizuna batik, artea kulturarloko zinegotzia, historikoki eran izan dara. Hori bez da egie. Segonda 10 urtetan zehar pertsona bat hor zuzendaritzan ez dana, ez direnak zuzendari, aparkatu, zinegotziak izan momentu horretan 10 urtetan zehar, orduen hori bez da bete. Eta
Eta gero esan duzu danon artean erabakitzen direzela jai batzordeako ekintzak eta bar, eta bueno, ni jai batzordeko kide zenaz, jai batzordeko kideakaz eta kultura elkarteakaz eta norbanakoakaz harremana dekogu eta kontetan dozku bertan gertatzen dana, eta, bueno, esan gure dugu, obera joan dala, egie da, hau dana gertatu zanetik, baina ez da egie danon artean erabakitzen dala. Eta ez da begie bez, erabakitzen dala bardin Pasko jaiak eta San Martinetako bileretan, edo auzoetako bileretan, zuedeko zuen rola, guztiz desberdina izaten dala. Esari joaten Santo Tomaseko bileretara adibidez, erabakitzen ez hemendik esari paseko, guk ekarriko dugu hau erabaki dugulako 40.000 euro gehiago dauzela, baina hau ekarteko, ez oso bardin jokatzen, orduen hori be ez da egie. Eta hori ez danez bermatzen, eta zuen buruek ipini duzu zenez gainera zuzendaritzan inori izan barik, behartu ez sentidu gara, igual burokratikoki errezena izango zan. Zuek izatea karguek, eta bueno, papeleo utze dela, baina gero zuen rolak ez dekola eraginik bertako erabakietan. Bizke ez da holan. Orduen, hori ez danez eta gainera zuzendaritzen ipinizarien ez, ni pentsetan dut, beste guztiek be eskubidea dekiela erabakitzeko, nor egongo da nor, behintzat jakiteko. Hau ez da jakinarazi jai batzordean, zergaitik ez dozue jakinarazi aldatuko dozue zela zuzendaritzako karguek? Guk egiten dugu, bueno, erantzun gotzu, azkeneko galderatik eta gero besteak. Guk deialdi bat egiten dugulako herritarrei eta bertan jai ezberdinetan herritar ezberdinak parte hartzen dutela, egia da historikoki da dauzela pertsona batzuk baireki izela konpromesua eta jarraipen bat jai batzordean, baina da deialdi bat entzumena egiten jakiena herritarrei. Horrekin lotuta ja proietziten dut bigarren galdera, erabakiak adostu egiten direzela, ekartzen dituzten ekarpenak jaietan, herriko jaietan aurrera eramaten direzela. Jokoak, orkestak edo direzela, programazioa elkarrekin egiten dela, haurik ekartzen da bidezen ekarpen bai. Osta esaten ezetza horren ekarpen batik. Eta bukatzeko auzoetan, auzoetako jaian, ez dugu zuzenean parte hartzen, auzoetako jaiak bai, eurek kanpotik be finantziazioa lortzen dutelako, hainbat auzoetan. Gerten direz, tabernen parte hartzen dutelako, enpresetakoa, horrela izan zelako bai, herriko jaietan 2006 aurretik. Orduan, auzoetan eurek be gain hartuten deurie gainera han jai guztiak, bai udalak ikusten deu, herriko jaietan bezala, materiala eta gure giza baliabideak, baina eurek be finantziazioak kanpotik tope egiten gari ez. Ez dugu auzoetako jaiak eunean, herriguneko jaiak bezala, eunean finantziatzen. Eta sarritan bai da, osoetako jaietan be, guk zer esan auki dugula. Zeu zer pase danean, edo zeu zer iztale gari zen danean, edo, bartu emana zuzena badekogu, beraz, hor be, erantzuntzuna daukagunez, hor bertan bere Eta hola izan beharko zan, zuen rola izan beharko zan, joatea auzoetan itun duzuen moduen, eta zeu zer behar danean gestino aldetik, burokratikoki, laguntza, hori bermatzeko egotea, egon behar basari hor. Eta ez filtro batetik pasetako, hemen iten dan moduen, erabaki guztiek, eta erabakitzeko hau bai, hau ez, hau diru edau, baina bakarrik nik proposatzen dut zuten honetarako, ezin da bozkatu, gertatu dire solakoak. Orduen, ez deko zuen jarrera bardinen. Aurrera botetan da, parkatu erabakitzen dena, botaten da zen ekarpenak aurrera eramaten direla. Eta, nik ekarri doan gaia, onduzatu gara beste kontu batzukaz, horretan kokatute, zuen burua kargu horretan ipinite, eskatu dugu, begeuz eskatu dugu, azalpenak emotea jai batzordeko kidei, eta dimisioa eta gauzak egitea egin behar diren moduen asamblea baten bidez, eta bozkatzeko aukera aukinde. Jai batzordeari
Eurek bai, bueno, ez deuri horrela planteatu, beste gauza bat ustedes planteen da diesela, plantean dut otra cuestión, eta badau data eurekaz elkartzeko. O sea, tienen una fecha para reunirnos y sobre todo la cuestión que han realizado que no era esta. La diseñoa está emango dekogun erantzunkizuna ondala modun, eguneko unean, ematen dan, zuen zino batean, eguneko unean finantzatzen dan jaietarako. Zubakizu itziar zenbait elkarteri finantziazioko iturri bakarra udalaren adana? Zenbait elkartetan gertatzen dan hori? Danatan aurkeztuko zari presidente eta sekretario dana kontrolatzeko? Amentze elkarte honetan, edan materialak, giza baliabideak, udala eguneko egunean hartzen dugu bere gain. Eta hori gertatzen da beste elkarte askotan. Baina da beste gauza bat da. Giza baliabideak ez dira zuena bakarrik, eta nitzako importanteena elkarte baten hori da. Eta giza baliabideak zorionez beste askorenak dira urte askotan. Gero, zuk uste duzu, beste galdera bat ingo dut, zuk esan duzu bazkideak, ez dakizer, nik legunean jai batzorde horren sortzailea sana, edo gaur egun uste dut diruzaina dela, azierrez? Hola da? Bai. Esan zuen, hori estatutotan jartzen diren gauzek direla, baina gero ez dela kunplitzen. Bere sasoian egon zirela osoetako kide batzuk, baina ez dakile orain kide nortzuk diren, hau da, asamblea hori esan egide, itziar, ez da egin. Ez dakizue nortzuk diren bazkideak eta nortzuk ez. Elkarte bat beti egon behar da zabalik bazkide barriak egiteko, demokratikoa izen gure badeu. Hau da, helburuekaz bat datorren edozein pertsona sartu izateko, ez mugatu. Ez? Eta orduan, zut bere ez dakizu nortzuk diren elkarte horretako bazkide. Ez dira existitzen, ez dira asambleak egiten, ez da sozio liburu bet, bazkide liburu bet, azierrek esan zaudon mure. Orduan, gauzek ondo indure badire, demokratikoki egiteko, normalena izango litike, nortzuk parte hartu behar dabi eguraldi hona jai batzordean. Pues, herriko jai guztietako partaide diren kideak, barri dozte San Miguelekoak, San Bartolomekoak, San Dionik aparteko zera dekoa, eta beste edozein auzo, edo San Martin, edo Paskuatako jaietakoak. Orduan, ez dakit zein dan arazoa gauzek ondo diteko, eta atzera botateko txarto inekoa. Zuk esan duzu beti izen direla zinegotziek, baina ez da egia. Ez da egia. Ze 2004an uste dut, sortu zan, bale. Azkenengo aldaketa izan zan, 2018an, eta 2018an, hemen, presidente agertzen dana, ez da izen zinegotzi, ez dakit ze urtetatik. Orduen, gutxienez, 10 urte edo kasik, ez da izen zinegotzi pertsona hau. Urrengo aldaketa, 2018tik 2025era, 24, presidente agertzen dana, ez da presidente izen, osea ez da zinegotzi izen. Ez dakit, orduen segaitik esaten doztezun hori. Kargu hori, betetzen egon direnak, ez dira zinegotzi izan. Karguan egon direnean. Hau da, zuek erabaki zuen gauza bat, eta, demokratikoki oso eskasa, eta ni pentsetan dut, onartu beharko zenkiela, txartu dineko gauze bat dela, eta hende guzen ondo. Badakit, hori oso flexiblea da, bazkideena, eta badakit, eta igual inongo elkartetan ez da arrajatabla eroaten, baina ez
eske ez da olako gauze bat gertatzen. Normalean gertatzen dara da, danon adostasunarekin jarraitzen da, 4 urte barik 8 edo 12, edo danon adostasunarekin barritzen dire postuak, nahiz eta igual asamblea bat eginez, edo ez dakit zer, hori badakigu gertatzen dela. Baina, zure burua aukeratu, ez dakit nik, hori oso legezko eta demokratiko dan, barriro dinot. Eta azken gauza bat, legunean plantearen duen, ia legezkoa dan, eta ez dakit erantzuna daukazuen. Legezkoa dan, zuek biok juntako kargu izan da, zuen diru laguntzetan eta boskatu alizatea. Guk absten eginen gobernu tokian, junta gobernon abstentzioa eman gendu. Ez dugu gota alde. Abstentzioa aurkeztu genuen junta gobernu, tokiko gobernu. Baina alde ez, baina abstentzioa bez, ez? Parte hartu aldozu bosketan? Abstentzioa gaz, bai. Abstentzioa gaz, uste izin dozule parte hartu. Bueno, ausente. Ez no es lo mismo. Ausentar. Nahiko da. Beste galderarik edo Bai, bueno, nik artetzen eta korreozetik paletzarteko bidezkak argistatu eta posteko espaloirako irisgarritasuna egokitzeko eskaria egiten gatoz berriro ere lander. Pasaden urteko iraieko osoko bilkuratik danak ez badira, ia danetara ekarri dugu gai hau, 14 hilabetez. Azkenekoan batzar bat egin eta teknikoen balorazioaren zain zeudela esan zenuen. Laster izango zala. Urgentea da egoera hori konpontzea, ez uste bat izan aurretik. Vale, hori balorazioak badeko guzia, aurrekontuak badeko guzia, eta orain, definitu behar dugu, bi modelo desberdin daukagu, eta definitu behar dugu ze modelo jarri. Eta zentzu dira, bi modeloia? Ez, bata betiko argiteria jartzea, edo LED sistemarekin jartzea. Zein da desberdintasuna? Desberdintasuna da bat eguzkiko plakakaz rekargetan dela, eta horrek elektrizidade moten duela, eta ez dela konektatu behar salera, eta beste batzuk dire, dugu guzan farola. Bata energia eguzkitik hartuten duela, eta ez tozu zeraitik elektrizidadea erabili behar, eta beste bat da, Algon, desberdintasuna elektrizitate motari dagokionez. Farolari dagokionez. Farolako jendeko, baina bildurre moten doz, bildurre. Moten dozku, ez dakit, hor gabizaituten, neguen, ez dagoela igual eguzki askorik, ez dakit zen bete, honek be, holango farolak ontxe da bizin biten leku guztietan. Orduan ez dakigu zelango, hor gabizea pentsetan behin betikoa jarri edo LED sistemakoa jarri. LED sistemakoak zer deko hona, ez duzula energia ordaindu behar eta eguzkitik datorrela. Bai, etxarrak eukin daike, ontxe sasoi honetan oso bildun dauela eta ez dakit errekarreko bat dagoen suficiente, gero gobean izetute eukiteko. Ez hori deposito bat egaz doa. Deposito edo karga bat hartuten dugu egitik. Orduan, klar, eminka sistema hori autosuficiente izeteko, baina gero espadeko guargirik, txarrik. Orduan gabiz hori baloretan, abertzelango, proposamen bideko guz, seguraski botako dugu kablea eta listo. Eta noizko hor ikusten duzu dago modela? Elasteria, bai. Eta irisgarritasuna, ze justu azken zatien? Irisgarritasun hori ez dugu, balore dugu bakarrik argiarena, hori ez dugu momentu balore dugu. Baina badakizuen esaten dizugun, ez? Paletza aurrean, pasabide hori. Grabia. Eta izin da, zeuzer provisional egin, hau da, hormigoi apurbeteraz hartu nivela, apurbeteraz, ez dinot, gazte barik diruen. Ez que oso peligroso da, eta batez be jente nagusientzat residentzireta doa jentea, zila erredaz egazta. Ez que dau oso txarto, eta da, zegoetik bakarrik dizutute apurbet, gero ja, bierretzi beste zeuzer egiten baga serio, bale,
baina momentuz arrisku hori ekiditu, jente asko da, eta, bueno, argi problema bat da, ze argi bitxi badau, pues, errezau da estroposu egitea edo zeu zerrez, baina argi egazbe konponduko ez danaz, txarto badau, harriek solte, ez dakiz zer, osea, dau nivel diferenteatan, eta ni pentsetan apur bete lisututeagaz nahiko dala jarroa zentzat, jente nagusi pilo batek paseatzen dugu handik. Bai, eki da, joan etorriak erresidentziera, lehen komentaren duen moduen, nik ustot erditik iten dala. Osa, erditik dinot, bideko etxe parkedeko erditik, ez dala handik egiten. Horrekanera beste aldera konexin otxarrareko. Bai, baina trenerantza eta doazenean, ez deuri egiten zurdin Bai, ez da... Bai, jende asko, erabiltzen dago horretarako, eta bertatik ere bai, pasatzen direnean, ez dago gauz bi pertsonik ikuste ditut egunero, beraien aulkiekin, elektrikoekin joaten direnak, eta trenera badoaz, hortik doaz. Bakar, hori egiten dira. Ez oso arriskutsu da. Horrek zeurutan pasetan dira ditzeko nabela horrek azor baiteko. Jo, ez dakit esaten, arratzaldeko lehenengo orduan bai... Osa, iruretan edo, Ez dakit, 3-4, ez dakit, ez naz egoten egunero berituten ze ordu zehazki. Bai, fijo da, osa dau elgorritu batzuk joaten direla hortik, ez? Bai. ¿Listo? Sí. Bueno, Chanda. En el anterior pleno preguntamos sobre las obras de instalación de las placas fotovoltaicas del Kiroldegui, ¿vale? Y nos surgieron ahí varias dudas, ¿no? Una era que para la instalación de esas células sí hubo una serie de obras que luego no se repusieron, no se estaban en mal estado, como el tema del jardín, el tema de los bordillos, a ver si se habían reparado. Luego la instalación, si ya estaban conectadas o no, las células estaban en funcionamiento, y en caso de que ya estuviesen en funcionamiento, ¿qué edificios están conectados a esas células? Vale, en principio sí se dan por concluidas la reparación. Las reparaciones de las que comentas, sí que queda una última reunión pendiente con ellos. Creo que algo queda por matizar, pero creo que la mayoría está solucionado. Y respecto a la conexión, de momento no, porque hemos tenido que solicitar, bueno, nos mandó toda la documentación de Iberdrola a unas de distribución y otras de... No, distribución y comercializadora. Teníamos que, la comercializadora nos tenía que dar el ok para luego poder ponerlo en marcha con la distribuidora. No, la distribuidora nos tenía que dar el ok para luego poder hablar con la comercializadora. Estamos en esa fase de que nos den el ok de Iberdrola de la distribución para poder solicitar la comercialización. Vale, y en esa comercialización es donde se van a ver los edificios que... Sí, entonces ya ahí es donde a partir de ahí la enchufamos ya, digamos, la electricidad y ya a partir de ahí pues tomamos decisiones de dónde... Vale. Sí. La decisión de los edificios es municipal, entiendo, no es de Iberdrola. No es de Iberdrola que tenga que decir de qué edificios... No. Bai, azken orainen, Caserío Marmolerian, espaloia egin direla jakin izan dugu. Caserío Marmoleria, ez ote izango kanpillarre baserriaren ondoan. Oraintsu, ondarearen jardunaldiak egin dira gure herrian, eta baserriak indartu eta babestu beharraren inguruan antolatu ditu hitzaldiak udalak aldundiarekin batera. Hasi gaitezen kostu bitxien daukan neurritik. Ondarea babesteko, baserriak diren ondarea babesteko. Eta da, baserrien izena. Badakit deri dela, baserria, baina ingurukoa da. Oso ezaguna, erizaz, eskolaz eta bar, Zamudio referentzia duena. Eta udalaren eskura dagoen gauzarik errezena izenak zaintzea da. Indartzea, babestea eta berreskuratzeko aleginak egitea.
kanpillarren mesedez. Bai, hori, ez da, egia esan uste errakuntza bat dela, ez da esalako holan agertu behar, egia da. Bai, errakuntza bat da, eta listo, ez dugu nobleak zoteko. Ez, baina, ez da berrirakusten ikusten bata batek. Bai, indeurie komunikazionako taldeak jaso zeurien nola, mazer esplikezakien zelan marmoleria alboan dagoen azera baten reparazioa dela, eta indeurie hola, nahi esan, ni ez naz justo detaile horretara arte eskote. Ez dinozuk. Bai, egia da, arrakuntza bat izan dela, eta kontenutiko dugula. Eta egia dara txartu da, claro, el caso de lo de marmolería, pues está un poco baita gainera zuen biok hango inguru arrazo idea horrekin esan duztuzunan Vale, urrengo gaian azoken ingeruan da. Bueno, oraindik ez dugu jaso batzordetan azokako txostena. Informazio lan ofizialak ez deko. Baina hau ez da bakarrik hona ekarri nahi nuena, baizik eta azkeneko esamen, egon gintzezan arratsalde batean, komisio batean, eta jarraian etxeraldu ginenean, telebistan ikusi gendun, bertan bera gelditzen zirela animalien azokak. Eta esan ginduen, intxe bertan egon bagara hemen udaletzean, eta inok ez badozku ez zebez esan. Orduan, guk pentsetan dugu ordurak zuek horren barri eukin da egongo zintziela. Nori zen zen hori batzordean? Ez dugu goratzen. A ver, depende la fecha. Emetik urten eta egungarian ikusi gendun. Eta eske gure artean komentatu gendun. Ontze bertan egon gara. Ez, emetik batzordetik urten, herritartasun batzordetik urten ginen, etxera jo ginen, eta egunkarietan argitaratuta zegoen. Eta salimos La comunicación oficial de gobierno salió después de tener comisiones junto al gobierno, creo que fue un jueves. No sé, mano, yo no me atrevo a decir que... De acuerdo, porque... Nosotros nos quedamos con la sensación de que estuvimos aquí con vosotros hablando... A ver, si no se comentó, me imagino que es porque no sabríamos nada en ese momento, porque queremos si no, no cuesta nada. Eso es, por eso. Entonces, no nos hubiese costado, en mi caso, yo estoy... Paulatinamente, primero me fue en Navarra, luego en Guipúzcoa y luego llegó hoy. Pero la comunicación... Puede existir Salimos de una comisión aquí, me acuerdo exactamente de que salimos de eso, de una comisión, y a las 9 y pico de la noche yo personalmente recibí la comunicación del gobierno vasco. Que dije, hemos estado hablando del tema que no se ha hablado. Lo que nosotros nos chocó. Yo creo que si todo el mundo sabía que había una enfermedad de las vacas, eso estaba claro. O sea, eso era más que evidente porque ya se había mandado en Girona, en el Correo y el Deia y el Gara y en todos los periódicos sacaron. Justo exactamente, ¿se va a suspender todas las ferias? Pues no sé en qué momento me lo salió el comunicado del gobierno vasco. Vamos, que no me después de las 9 y pico así de la noche lo recibimos, yo por lo menos lo recibí. Y lo tengo en un grupo, digo, porque es que estaba con gente cuando digo, hemos estado hablando de este tema. Por eso nos quedamos un poco también nosotros de, pues acabamos de estar con ellos. Si esto ya se sabe en la tele, entonces ellos también lo tienen que saber. No se ha hablado. Pero bueno, tampoco tenemos la ficha técnica del día de la feria, entonces bueno, pues lo de siempre, nos pasa que no tenemos todo tipo de información, entonces muchas veces da a que es una casualidad, otras veces nos da a pensar a que pues no contéis con nosotros, otras veces a que nos ocultáis información, nos puede dar a pensar de todo. Pero sí, eso es una cosa sencilla, decir que se va a suspender, porque encima era un tema que estaba... Sí, pero hay muchas cosas sencillas, Lander. Para la sencillez hay muchas cosas son sencillas y muchas veces tampoco se nos transmiten. Entonces, bueno, cuando se va apilando una y otra, al final te da que pensar cosas que ni quieres pensar, pero bueno, pues se te pasan por la cabeza. Entonces, como teníamos muchísima falta de información, porque todavía no tenemos... pasatu con ese euskera, ¿vale? Beraz, hasi naiz hitz egiten, eta ez dakit zergaitik. 23 izan zen, no? 23an. 20 y 49 gu Zeran zen, 20 y 49 deko eltzeia esku 23an.
las 20:49 yo recibí un WhatsApp, pero luego a las 20:56 recibí Oficial a las 20:49. el comunicado y fue ese jueves, ¿no? Ese El 3 jueves de al salir de octubre, aquí, yo sí me acuerdo que fue salir de aquí, estaba tomando algo con gente y me salió, juegos, estaba hablando de esto, me vino a la cabeza, estaba hablando de esto y digo, mira, comunicación oficial de gobierno. Bale, bueno, orduan, asteburu horretan, galdera batzuk ditut, Asteburu horretan herri kirolak egon ziren, zuzen ere barikuan. Pentsatzen dugu, udalak finantziatuta izango zirela. Guk horren inguruan ez dugu inolako informaziorik izan, baina ezke herrian ere ez dugu ikusi ez da kartelik, ez aretan banatuta ez ezebez. Inork ez zeukan horren berririk, zuek bai, imaginatzen dut, ze zabalpena egindan, non, nortzuei, zergaitik bai, zergaitik ez, bueno, pues dauzkagu horren inguruan zalantza da neko txo. Horre gertatu zana zan, bueno, kontrobin dugu, urriako 23an jasoiten dugula, horre azkeneko orduan komunikazioa nola dana eta gelituten da, eta lagun probazaleko elkarteak bazituzten prestatuta idiprobak. Ezin dut ezan oin fetxak ziren, bariku zapatu astelenean, sekien, ez dakite ez nago iziur, badakit barikua zapatuan egin dudan, eta astelenean idiprobak sekien, lagun probazaleko elkarteak. Eta hori be anulatu egiten da. Ateratan bertan bera gelditu egiten da. Beraz, lagun probazaleko elkarteak martxan ipintzen deu, purbete euren bebai karreran edo azkeneko orduan, ez egiten da biez, lagun probazaleko idiprobak herri kirolo horien gatik. Azkeneko orduan, azkeneko orduko gauza bat izan zan. Eurek be, karreran ibili ziren baten dana itzita, pentsetan dut, azkenan elkarte bat onduke dau. Bana guztie berrantolatu, herri kirolak aurrera eramaten eta uste dut bariku goize horretan edo eguen goiz horretan da egitzen zela kartelagaz eta imprimatzen azkeneko momentuan hau argitaratzeko, baina lagun probazaleko elkarteko ekintza zan. Eta herrian zabaldu zan? Osa, zan kartelak eta egon ziren, zenik? Lagun probazalekoak ipini zeuriela kartelak, pusieron carteles por el municipio, pues eneko era además, o sea, tengo recuerdo, porque además idatzi zegoen hori karrenan ibilita, Zamudioko udalaren logo barik zijoala, komunikatu osku, baina, bueno, ulertuten gendun dana, ze izan zan azkeneko. Osa, bere kartu zegoen, imprimidu zegoen batzuk, esan joan Zamudioko logoaren SB, tenia zeurien, izen zegoen moduan. Elkartea. Bueno, bertan bera lotu zen idiprobak, eta zeu zer gure zeurien betetu, eta... Hori, enteratu gintzezan, ja, toro pasago esaten dana, gure inguruko sare sozialetan ikusita, gure inguruko jendeak. Bai, hau Zamudion bada. Baina elkarteak antolatuta. Bai, hori, bueno, gutxienez jo, ez dakit, udaletxeak horretarako dauka bere weba, horretarako dauka bere Instagrama, bere Facebooka, jo, que menos, ez? Horreri esan altzut, ez que ez dakit zabalkunde minimo bat. Goizean, dana itzita bukatu zala. Bueno, pena, ezin enteratzea joateko, edo ikusteko, edo, bueno, behintzat herritarren ahotan egon alizateko, ez? Batez be, herriko pertsona bat izan denean aurre gondana erakutzgai edo. Bueno, hori alde batetik, eta bestetik, karpen instalazioa lizitatuta dago, eta ganaduena ez da montau. Ordaindu beharko da hori, ze nora joan da diru hori, ganadu azokorako aurrikusita zegoen diruarekin zer egin da, ze egoeratan dago da guzti hori. Ordaindu beharreko karpa begiratzen gauzeia ordaindu beharko badugun edo ez, eta animalien kontuen ikustu bertan bera lotu dela, ez? Bai, hor gabiz, tuteka, bueno, gurekea epea dela eta azkeneko momentuak euren zeukate ez dakit, pertsona kontratatuta, karpaketa, eta, bueno, gabiz metro karratuko, behar dugula instala indirezen karpak. Orduan, bueno, bidali deurio enkar esaten da biezen, ez dakit presaldaketa bat egon albadan edo ez, eta hor gauz behituten metro linealak monte indirezenak,
esaten dugu eurek marketako prezioa izan behar dela lizitazioan. Gabi zorra dituten, jaie pase dire aste honetan eta horrendik besteko gu... Vale. Gero, Gostategiren kontzertua dela eta, ere bai, bertan bera geratu zen. Iragarretia zegoen eguraldi txarra egin behar zuela asteburu horretan eta batez ere arratzalde iluntze horretan. Genekien estenatoki mobia izango zela. Herrian karpa ezberdin handiak zeudela ere. Kontzertua bertan bera ustea baino aukerarik gehiago ez zenuten ikusi? Ez zegoen plan berik egoera horretarako? Ikusita horren beste karpa herrian genituela adibidez. Oraindik, kostatzen zaigu siniste hau dalak martzan jartzen dituen bitarteko pertsonal guztiak izan da, baliabide ekonomiko potentea izan da, infrastruktura ezberdinak izan da, erabaki hori hartu behar izatea. Orduan, nahi dukago genuke pizkat, pasuen erabaki horren arrazoiak jakitea eta zer dela eta erabaki zenuten hori eta ez beste aukera bat ikusi. Aukera begiratu ziren, baloratu ziren, kontzertua eroatea azoka gunera esan posible, hor zegoen ekipo soinuagaz eta hor guztia instaleta guztien dana domekarako. Eta planteatu zen egie dalako herriko amengo karpa, plazako karpa monteta zegoela. Ez goela goma ipinita, karrejoan goma. Eta bai egoen eszenario. Eta baino kamioi horietak... Eszenario hori izan atxaten. Kamioia mugiteko kriston montajea zen, eta esan zartuten gizon probak behar dauen, edo proba zaleak montezan estenatokia eukinda esan kabinuten. Hemen genukan estenatokia oztopu iten zagoelako. Eta estenatokie kamioiena egon zen urez peteri. Goiti sartu zen bebai. Orientazioa asunta esan izen. Esan jozkoen orientazioa igual izango zala. Zeuditeak sartuko zegoen. Eta orduen, egon ziren putxu askoan eta elektrizidade kontu edauz. Joten deurien jenteak esan zeurien ezin dela bez ikutu. Dagoen neguriteagaz eta suerte txarra, urte bitan ukidugu duguraldi hona eta urte nago. ¿El cambio del lugar del escenario fue motivado por el tema del camión o había otro? No. El anterior, cuando lo de puro relajo fue en la zona de Cochabamba y esa zona, y yo que el tema de al estar puesto en esa zona pues está más expuesto más al viento y al agua. No sé si la ubicación fue por el tema del camión, con todo lo que llevaba igual la orientación. Pero el motivo que era técnico por el tema del camión. Sí, mi camión era bastante más grande que el que se pudo para puro relajo también. Era bastante más pequeño el de puro relajo. Sí, no tenía nada que ver. Es que la gente le ha chocado el cambio de ubicación. Entonces, y las previsiones a esas horas no daban agua porque cuando llegaron los de Gosategui, era no sé cómo se llama, Miquel, tal, el responsable de ellos. Hubieran abierto el camión a mediodía. Ellos apostaban porque no se iban a... A esas horas, los distintos medios que consultábamos daban que no iba a llover. Sí, de hecho paraba. Como para no realizar el concierto. O sea, no daba una previsión desde el viernes que iba a llover mogollón, porque si no, lógicamente, pues lo suspendemos el viernes. O con un día y medio más de tiempo, pues intentamos hacer algo, pero ahora imposible hacer traer todo el algo. material, incluso estar ellos aquí para una hora antes. Eta... Iba a haber futuro Eso, concierto de Sí. la gente estaba ilusionada con el concierto. Sí, la idea nuestra lo propusimos además que había que cerrar la fecha cuanto antes, pero bueno, es un grupo que va de cobrar la agenda a tope, o sea, topera, bebai, por lo visto, postakita, zaratik aurrera, beran, paroiak bebai egiten da biez, eta horro saber, adostuten badugu egun bet. Bai, gente espero dagoelako, da
eurek prest egon ziren, bai barriro etorteko, prest dago. Bale, eta gero... Kamila bardin ordaindu beharko dugu, remolkea, baina hor, zuk esan duzu goitik eta ere sartu zala, eta horri bale, dinot, orientazioan az bada izen, Zeuze bat da, euria sartzen dela libre dagoen lekutik. Holan izan zan. Baina, horretik notzupa, sartu bada, katxarroa txartu gonzalako, ze normalean... Eurita kristena izan zan. Bueno, bai, goitik sartzeko, da txartu dagoela, Aiztea... Osea, estenario baten, ondo badago ez da sartu behar goitik. Osea, beste guze bat da, zabali dagoen aldetik sartzea, bai, orduen bai da orientazio kontue. Baina goitik sartu bada, osea... Si hubiera sido menos alto, Alex, la orientación influye bastante, pero con la altura que tenía el escenario, no el escenario, la altura que tenía de esto, con el viento que hacía y con esto, hubiera entrado agua igual. Pero bueno. Pero como ha dicho que entró por el escenario, bueno, por arriba. Estoy diciendo que alguna responsabilidad tendrá que ha traído el escenario. Joder, coges las cosas, es lo que quiero decir. Al pie de la letra, no estoy diciendo justo por el agujerito que habían dejado más. Ez duzu esan hori, esan duzu. Ez da izan orientazioa betik, goitik sartzen dago, ez duzu esan eran. Joder. Hombre, llovió como para que entre agua. Kristan eguran. Gehiena goizean entzeuen, Goizean entzeuen gehiena. Osea, zaparrarik handienak izan ziren goizean. 6-7 de la tarde, 8-9, ya fue terrible. Eta gero justo, sospendu egin zanen, justo pare egin zan, baina hor, ezin dut esan zehatz, baina 6 inguru kristona gota zeuen, Aurra gontzan momentu bat, lotu zala eta esan gendula, pues, venga, aurrera no imposible. Bale, eta azokarekin jarraituz, honek, bueno, anekdotikoa emoten izan da, baina ez da anekdota bat. Herri bazkari bat antolatzen duzue, lehen sektore eta bertako produktua, kilometro zeroa eta indartzeko, eta Burgoseko mortzillak ipini zizkiguten menuan. Hori, inok komentirotzue? Arrozanak zirelako, dinezu? Ez, Burgosekoak zirelako, hain zuzen ere. Eta guri, Zamudiokoak izan da, gure zeo zer bada holan ezaugarririk, badeko goi Zamudio estarrok ez da San Martinetako mortzilak. Pues bueno, Burgoseko mortzilak jatea, bueno, gure anekdotikoa baino iruditzen zaigu. Osa, dakizue Burgoseko, ez dakite, nire ez tozta heldu, baino, bai, bazkaldun honekaz eta berba ingendun, Burgoseko azalako, dakizue ez dakite, osa, zindetut niko izatzen zan, badau kofradia, ez da, eta label produktuekaz lan iten da biesenak, edo arroza zalako mortzilla. Preguntetan zute, zelan dakizu ez? Zamudikoak ez zirela bai. Vale, oza, nik esoni baino bertako... Izan aldira naparrak, bai, egin naparra birezen bez, esan nahi dut, azkenean Zamudiokoak ez ziren. Vale, Zamudiokoak ez, baina berbaiten dugulako bertoko produktu. Hori da, bueno, como Zamudiokoak ez ziren, Zamudioko mortzilak ez dira produktuak ez dira, oiz. Kilometro zero ez dira izan, gureak ez dira izan. Oza, bueno, baina kilometro zero, oza, arrozanak bebai, bizkaitarra izan ala mortzilla. Esaten zut, ez dakit ondo, baina nire bazkarian be hori berban izalako mortzillari buruz. Esaten duguna produktu kilometro zero, bertako produktua dalako, baina... Bueno, da, Bermeoko arroin azokan ipintzea Santoniako antxoak. Bueno, pues... iruditzen da komente behar gendula, zen Zamudion baldin badaukagu zeo zer gurea dana mortzillak dira. Eta horrek faltan ikusi genituen. Eta besteak oso gozo zeuden portzertu ere bai, naiz da arrozakoak oso gozoak egon ziren. Eta ez da hori kontua da, zaindu ezagun gurea, dekogun gurea hori bebai, horreri bebai emotea bere garrantze eta bere tokia. Amaitu dotik. El mes pasado se celebró el Día de la Movilidad en el municipio y nos han comentado varias personas que tienen problemas de movilidad que han echado en falta el tema de la estación de Euskotren. Varias personas, ellos algunos que van en silla de ruedas, algunas personas que también tienen movilidad reducida aunque no la utilicen, que hay una dificultad a la hora de acceder al andén y a los trenes. ¿Vale? Euskotren, por lo visto, sí debió de hacer actuar para que
la zona, vamos a decir, la anchura que hay entre el andén y los trenes fuese menor, retrasando lo que es el tema de la parada de los trenes, pero nos han comentado que sigue habiendo un problema, que sí se ha acercado, ya no hay ese hueco. Yo personalmente vi a un chico cómo se cayó para abajo en el andén cuando anteriormente, pero estas personas, para unas personas sin movilidad reducida, como vamos a ser en general, sí se ha reducido y es menos la distancia, ¿vale? Sí con determinadas sillas de ruedas, por ejemplo las eléctricas, que las ruedas delanteras van un poco locas, tienen esa dificultad. Alguno de ellos incluso ha dejado de utilizar ese servicio. Las otras también. Y entonces el tema es si desde el ayuntamiento se podría comunicar con Euskotren para que podrían dar algún tipo de solución a ese problema. Sí, es algo que lo hemos comentado más de una vez. Bueno, de hecho, el día que se celebró el Día de la Movilidad ya vimos el problema en sitio. Bueno, sí que es algo que se ha trasladado, el problema que hay y bueno, también estuvimos tratando otro tema de cómo se quedan ahí las ruedas atascadas y que eso es un problema. Han hecho una mejora, a raíz de eso pues intentaron hacer la mejora, sí. Pedimos que asfaltaran por lo menos aquello cuando estuvieron haciendo las obras, que quitaron las piedras y eso, y ahí la actuación que hicieron fue conectarlo. Hay que volver a estar con ellos para decirles que la solución no ha sido definitiva. Y ahora lo que sí que hemos hecho es un tratamiento, ayer o antes de ayer, creo que terminaron un tratamiento en las baldosas de la farmacia, la bajada de la farmacia, la entrada al tren y la salida del tren. O sea, todo lo que tiene, toda la parte que tiene una baldosa que está diferenciada, que está rasgada, bueno, que está con... Ahí hemos hecho un tratamiento, a ver si funciona, porque yo en principio era partidario de cambiar todas esas piedras, pero bueno, vamos a probar a ver, porque parece ser que este tratamiento ya lo hemos dado, pero están bastante más desgastadas que las otras piedras, entonces resbala muy bien. Entonces yo era partidario de cambiar la piedra y poner otro tipo de piedra con una caliza o no sé, bueno, una piedra que pueda agarrar un poco, que sea... cambiarla, pero bueno, nos han dicho que este tratamiento puede funcionar bien y hemos probado de momento antes de hace una hora en modificar todo el entorno. Claro, porque lo que dices tú que es un tratamiento, al ser un tratamiento puede ser que con el tiempo eso se desgaste y volvamos a tener que tratar, ¿no? Sí. Entonces como que hay que estar haciendo el tratamiento todo el rato. Pero bueno, tampoco es un tratamiento pero bueno, pero sí que hay que estar encima, es además una piedra que se va desgastando cada vez más, que ya está desgastada de por sí, porque hay mucha diferencia entre la parte izquierda de según bajas de la farmacia y la parte derecha. La parte derecha está muchísimo más desgastada. Es por donde más se transita, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que esta solución pues es temporal. Yo creo que llegará el día en que habrá que cambiarla. Vamos a ver qué tal funciona, o si la gente lo nota o... Y luego hablar con Euskotren. Para que cualquier persona de Zamudio o de fuera, me da igual, cualquier persona pueda acceder al transporte público sin ninguna dificultad y de forma autónoma. Sí, yo sé que ahí están haciendo otro tipo de soluciones. Por ejemplo, Plexis está haciendo una serie de piezas de goma que la están mandando a Finlandia y a Alemania y a diferentes países para el tren, para generar menos ruido entre las vías del tren y además genera esa altura que es un tema muy técnico que yo a mí se me escapa pero bueno, sí que además, eso sí nos consta que hay gente que ha puesto muchas quejas aquí en Zamudio, en Euskotren, y no le han hecho demasiado caso. Yo creo que el ayuntamiento puede hacer un poco más de... Presionar un poco. Un poco más, pero quiero decir, insistiendo, puede hacer un poco más de fuerza y yo creo que tiene más... poder, vale. Sí, le van a hacer más caso, ¿no? Porque se ha arreglado la estación y parecía que se iba a solucionar con el tema de que alargaron un poco el andén y la parte recta, pues que iba a quedar el tren recto, pero claro, no han eliminado todo el hueco, pero es que en otros sitios, en el metro no ocurre eso, y en otros sitios sacan una especie de rampa, una plataforma para que no quede el hueco ese. Y por lo que tengo entendido, creo que en las estaciones de Bilbao de este tren, es decir, Matiko, Ciudad Jardín,
no existe ese problema. En el resto de Txorierri sí. O sea, no se ha actuado con... También un poco por la altura. No, y por cómo queda la última... Por las alturas que hay entre el andén y el acceso al tren. Pero bueno. De todas maneras es algo que también se ha comentado porque ha habido más de una caída ahí en el andén. Y por el peligro y porque puedan ir de manera autónoma a donde quieran, y más que igual son personas encima que necesitan todavía más utilizar el transporte público, ¿no? Bai, ez dakit, soilube gane proiektuaren gainean nator, eta soilube gane, ez dakit, dakiguna gaitik, Sabana Power Solar emeretzi SL-ek enpresak parke eoliko soilube gane proiektua argitaratu edo aurkeztu dau, eta kanalizazio elektrikoak gure herriko hainbat parajetik pasako da. Hala nola, Julegaina, Berreaga, Geldo auzoa eta parke teknologikoraino heltzeko. Leku batzuetan airetik eta beste leku batzuetan lurrazpitik. Sabana Power enpresa jarri da kontaktuan udal honegaz proiektua aurrera eroateko. Badaukazu proiektu honen gaineko zeuzelango informaziorik. Egin dozu alegazioren bat trazadoari dagokionez. Informatu dozu ez auzokoak jakindagien euren etxe ondotik linea elektrikoak pasako direla? Ez dakit ze proiekturen zelan zen duzu, soilube? Soilube gane. Sabana Power enpresa. Sabana Power. Ez dakit haituko dugu eta esan dugu. Bueno, egon behar dala, hemen informazioa, eta, bueno, pentsa dut jakingo dozuela, vamos, eske, harritzen nau, holango proiektu batek, osea, hau aurkeztu dala, vamos, diputazioan egon da alegazioak egiteko epea. Esango zut, 3.500 alegazio inguru jaso deuz bere trazado guztian. Bermeokoak, Kirkoak, Mundialdekoak, herrietakoak, herri guztietakoak. Harritzen nau, ezer ez jakitea. Alegazioen epea pasera, oin balorazio diputazioan dau, balorazio epean, eta bueno, ez dakite, gero junta gobierno edo antza esango deu bidezkoa dan, edo ez, edo igual atzera botaten dabi, ez? Baina harritzen dagoena da ez kitea informazio hori. Honena, ze erabiten dugu eta gure auzo baten nahiko ez, asko. Osea, pastan da, Geldoko auzotik erditik gurutzatzen dugu. Baituko dugu eta esango dugu zen hobenan ere buruz. Eta igual etorri behar da, baina... Igual etorri behar da. Ez, igual etorri behar da, egin behar dela. Baina, bueno, zikeran aztertu, eta ikusi, pues, airetik behar dan, lurrazpitik behar dan, zer egin eukileiken, auzotarrak dauzen lekutik, edo ez, edo igual pase balda auzotarrik ez dagoen lekutik. Eta, bueno, Geldoko auzokideak eta jakin beharko leuki honen barri udalaren eskutik, uste dut, alegazio epea pasera da, lehenengo zatiaren alegazio epea zikeran. Azken galdera. Hace un año se aprobó el pago de una obra de cementación en el parking de Lecumbiz. Ha pasado un año y no se ha realizado dicha obra. ¿Cuál es el motivo? La obra de Lecumbiz. Del parking de Lecumbiz. El aparcamiento, sí. Vale, ahí estamos mirando porque íbamos a hacer la actuación y la verdad que la empresa, hay otra obra también que está adjudicada con esa empresa, que pues bueno, adjudicamos el contrato y están con bastante trabajo.
la verdad. Y bueno, se ha retrasado principalmente también por eso y luego porque estamos analizando a ver qué tipo de solución darle a esa obra, porque en un principio habíamos pensado asfaltar, pero entendíamos que está en un entorno verde y que a lo mejor podríamos meterle pues otro tipo de material. Entonces seguramente vayamos a tener que dejarlo encima de la mesa, quitar ese contrato con ellos y analizar un poco qué se puede hacer ahí. Hay otro también muy parecido, que está por ahí desde noviembre del año pasado. Sí, es lo mismo. Estamos en un entorno más operativa. Entonces, bueno, es que era como plantar ahí un cacho de asfalto que... ¿Pero se ejecucionaría la misma empresa que se la ha adjudicado? Entiendo que sí, habría que hablar con ella para que los plazos no se dilataran tanto. Pero sí, estamos ahora pues, a ver de qué manera podemos darle solución, porque no es fácil tampoco. Hemos pensado en poner una baldosa que pueda ser permeable, como la que hay en el Parque Tecnológico en algunas empresas que no tiene hormigón, sino que tiene baldosas de estas, esta aquí se la echan diré, vaya vida la que sale la hierba por el medio, pero eso luego te lleva un mantenimiento, te lleva que si entra algo que está más pesado te pasa y te pueda entrar agua. Lo más fácil es asfaltar, ahí no hay problema, pero claro, tiene el impacto mayor. Entonces, estamos ahí analizando a ver qué solución puede ser buena. No sé, creo que ahí en la estación del tren de Lecuniz hay bastantes coches en fila. Sí. Otra solución sería cerrar y que no pueda aparcar nadie. Pero entendemos que no es la mejor solución. Bueno, pisu kamioiak eta sartu esteko ipin dela zerbait. Bai, furgoneta batzuk ez dakit pisua sartu. Bueno, ipini zera, ipini zubi bat, olako... Bai, horre, deko beste leko batzuetan baiko eskolako parkinean deko. En principio el motivo es ese, pero sí, ya tenemos ganas de hacer algo ahí. Listo. Nik galdera bat. Zelan joan da autobusan erabilpena jaietan? Galdetzen dute, jakin da. Zapatuen erabili izan. Bai, gazteria. Pregunta noen atzo, esto bidanien duño idatzita, baina erabili izan. Esan neskak mutila, bai esan ostien gazteria erabili izan duela autobusa. Gabaz, erabili da, ez? Gabaz, da, seiretan arte, beraz. Ordua gaba oizaldean edo. Ez dut pregunteu, pentsetan dut bidaliko da biezela idatzita eta eman gutxetan. Nik aklaratzea, bukatu duzuen, dekretuari buruzko esan dozunan lehen gardik eta fatxadena, bai, dekretuz aprobean da, Galetzen dut, eta bai. Dekretuz nahiko dara. Ja, baina, bueno, dekretuz egin arren, esan gure dut, ni planteatu nuenean hemen, ez zegoen ez dekretua, ez baseak, ez ezer. Baina, ona ekarri genduen, Alexander, modifikazioa, una cosa, modifikazioa.